krisia. Nik hastia hartzen diat hori edateko. Nik sibeotaren gisa prestik nuk husteko. Ta hustu eta gero nola nahi bukatu. Ahalden bezala eta hala segimatu. Bainan hori usteko ote haiz kapable. Bai, bera sentituko niz ote kupable. Finitu zakorduan hiktrago batean. Ez izanen beita egiazki kaltean. Tragoa zigarreta ez da koktel ona. Benahin untxortu izerrada gizona. Hik ni bezala bihar baote duk lana. Aste untan jadanik nahikoa jasana. Nik uai edaten diat ta bihar jasanen. Bai hori goxoa duk nik diate janen. Benahale sibeuan etxekitzen diagu. Akerbeltz hemengoa horren lekuko gu. Hau bada akerbeltza, duk akerbeltz laita. Kalitate hoberik etzazula aipa. Ale gizon erradak hik ez duk edaten. Kantuan aritzen nauk, baina etzadazakken. Pipa edan ta kanta, nik dena batera. Nik ere eginen nahi nik ekireara bera. Geho sentituko duk ere sabelean. Dena pixinen diau horren gibelean. Ez diat uste hola dena zaikun junen. Baina alere diau bertsutan iraunen. Errak nik diat edaten ta hihiz trabatzen. Egimak zazkitadak tragoan eskapatzen. Hauduk bertsoentako ene lehen gaia. Eta ni ere hortan nahinik eken saia. Bai bena horrentako ez duk aski edaten. Edari magikoa hori alduk aurten. Jabazten ote dianak finitzen. Beste batek hartzen die haudiat pentsatzen. Berriz egiten deat bihar badiat lana. Bamanatuko diau arno patxarana. Hi ene parean hiz egiazko luma. Bainan aurkitzen diat ire erantzuna. Jabazu diat eta guazen guai jara.